Kaixo guztioi, gaurkoan Berriozarko udalera hurbildu gara festetako prentsaurrekoa izanen delako eta bertan egitarauaren aurkezpena izango dugu. En plan familiar, no? Els que tenim. Bueno, egunon lagunok eta ongi etorri. Buenos días a todos y a todas. Bienvenidos y bienvenidas a esta rueda de prensa en la que damos a conocer el programa de fiestas del año 2018. Un programa, decir, que fue aprobado por unanimidad de todos los grupos municipales. Y también vamos a hacer la presentación de la campaña de igualdad contra las agresiones sexistas. Me acompañan aquí a la derecha Alfonso, concejal de Cultura, y a la izquierda Karmele, concejala de Igualdad. Y también queremos anunciar quién será el encargado y encargada de lanzar el chupinazo de este año. Se ha decidido que sea la Sociedad Los Cubas. Creo que merecido el hecho de que esta sociedad lance el chupinazo de Berriozar por sus 40 años de vida en Berriozar, de dar vida al pueblo de Berriozar con alegría, siempre abierta a todos y todas las vecinas de Berriozar, y desde luego que creo que compartiendo con el resto de grupos municipales, creo que la decisión ha sido unánime también de que este año, sea la Sociedad Los Cubas quien lance el cohete del inicio de las fiestas de Berriozar. Bien, antes de dar la palabra a las concejales y concejales, concejala y concejal, sí que me gustaría llamar a los representantes de los Cubas y al resto de concejales y concejalas para que nos acompañen, ¿eh? Y si quiere el presidente decirnos unas palabras, pues le escucharemos agradablemente. Pasad por aquí, venid. Bueno, etortzeagatik, muchas gracias a todos y a todas por venir. Haré una breve presentación de este programa de fiestas que ya desde el viernes, si no me equivoco, ya está llegando a todas las casas en Berriozar. Como dijimos allá en junio, en el pleno de junio cuando aprobamos este programa, dijimos que recogía en sí, en su seno, las señas de identidad de lo que ha sido el programa de fiestas en los últimos años. Esas señas las definíamos en que es un programa variado y diverso, es un programa basado en la participación y que todo ello se envolvía dentro de lo que es la modestia presupuestaria, ¿no? Decimos que es variado y diverso porque recoge multitud de actividades dirigidas a todos los sectores de población de Berriozar. Estamos hablando de mucha actividad infantil, tanto en castellano como en euskera, mucha actividad destinada al público juvenil, actividad para todos los públicos, en el que, digamos, que la música sigue siendo un poco el hilo conductor o la actividad principal de este programa, ¿no? Digo que es un programa que se basa en la participación porque se basa en la participación tanto en su propia que se ha hecho en el seno de la Comisión de Cultura, en la cual, además de todos los grupos políticos municipales, participan numerosos colectivos a la hora de esa elaboración, y también porque este programa se enriquece con un montón y un sinfín de actividades que organizan directamente, tanto las peñas como aquí presente, como diferentes entidades de Berriozar. Por eso digo, por tanto, que la participación es otra de las señas de identidad. Y digo también que se envuelve dentro de la modestia presupuestaria, estamos hablando de que las fiestas de Berriozar cuentan con un presupuesto de 80.000 euros. Creo que no nos cabe ninguna duda a nadie, ningún grupo, ni de que todos y todas quisiéramos destinar más recursos económicos a las fiestas, pero consideramos que tenemos un presupuesto de fiestas acorde un poco a la realidad económica de Berriozar, ¿no? Pero, como digo, son realmente modestas. Este año contamos con algún elemento novedoso dentro del programa. Por citar algunas cuestiones así brevemente, diré que los parques infantiles, este año vienen con cierta renovación y actividades nuevas. El domingo, por ejemplo, habrá una feria de artesanía que viene un poco de la suspensión de la anterior actividad dentro del día de Berriozar y se traslada a fiestas. Se habilita un nuevo espacio para música, en este caso para música dance y música más comercial. La concentración de gigantes este año tradicionalmente se venía realizando en domingo, este año pasaría al sábado. En el marco de un poco de la conmemoración del 35 aniversario de la comparsa de gigantes y cabezudos que celebran este año. Y de comentar también, pues bueno, que este año también se va a instalar en la zona, digamos, de actividad juvenil, que sería la zona de la pista de Llarguí, se va a colocar la denominada zona druida, que es un punto de información y análisis para reducir riesgos en torno a los consumos de drogas, ¿no? Como he dicho antes, la música es igual el principal protagonista y en este sentido quería destacar dos actos, dos eventos que vamos a tener en el programa. En primer lugar, el viernes día 31 de agosto, la propuesta de la banda Doñúa de música, se celebrará un concierto de la banda con el grupo Celtas Cortos. Y el segundo evento musical que quería también destacar es el concierto que en la pista de Ilargi también tendrá lugar el sábado día 1, en el que participará el grupo Vendetta. Vendetta ahora mismo se encuentra realizando una gira de despedida de los escenarios y hemos creído conveniente que esa gira también pasase por Berriozar, ya que, pues bueno, Vendetta es un grupo con una fuerte vinculación con Berriozar, alguno de sus miembros es vecino del pueblo y alguno otro de los componentes, pues bueno, tiene una relación muy estrecha con la escuela de música, han sido profesores, por tanto queríamos que ese tren que estaba ahora recorriendo el grupo Vendetta, pues también tuviera una parada en Berriozar, ¿no? Y para finalizar, antes de dar paso a Karmele para que explique un poco cuáles son las iniciativas que se toman en materia de igualdad y en contra de las agresiones, simplemente decir que también empezamos a calentar motores esta semana es la semana de prefiestas y también hay un programa bastante cargado de actividades, entre las cuales pues quisiera destacar algunas, es decir, que va a haber actividades musicales, como es también tradicional, habrá teatro de calle y destacar dos cuestiones. En primer lugar, el sábado, este próximo sábado, el anterior a fiestas, se celebrará la segunda edición del Día de las Peñas, un día entero de actividad organizado por las cuatro peñas, además de los Cubas, las otras tres restantes. Y también destacar el miércoles que tendrá lugar un bertsosaio, un festival de bertsolaris, y que contará con la presencia, digamos, de bertsolaris de primer nivel, como puede ser Maialen Lujanbio, actual campeona absoluta del campeonato de bertsos, ¿no? Sin más, desde el área de cultura, pues desear unas felices fiestas a todos y a todas, que contribuyamos entre todos a tener el mejor ambiente de los posibles y, sobre todo, y lo más importante, a disfrutar de estas fiestas. Egun on, ongi etorri. El Ayuntamiento de Berriozar vuelve a poner en marcha la campaña de sensibilización y prevención de la violencia contra las mujeres en las fiestas locales. Desde el Ayuntamiento de Berriozar seguimos trabajando por la sensibilización, atención y coordinación frente a la violencia contra las mujeres, y a lo largo de las fiestas también esta se da la prioridad. Creemos que un pueblo que responde y no tolera las agresiones sexistas ofrece mayores garantías para el ejercicio de la libertad de las mujeres. Por tanto, mostramos nuestro rechazo a cualquier tipo de agresión machista que se produzca en las fiestas de la localidad y el compromiso para seguir trabajando de forma coordinada a nivel institucional y con el movimiento feminista de la localidad para la sensibilización y, en caso de ocurrir una agresión, en la atención y respuesta. Los objetivos principales de la campaña de sensibilización son sensibilizar a la ciudadanía ante la violencia machista y las agresiones sexistas hacia las mujeres, prevenir las agresiones sexistas e informar de los recursos existentes en la localidad frente a las agresiones hacia las mujeres, concretamente teléfonos 112 y el de la policía local. Además, el Ayuntamiento tiene aprobado desde 2017 un protocolo de atención, coordinación y respuesta para los casos de agresiones sexistas en espacios de ocio. Este protocolo ha sido elaborado por las técnicas de igualdad de las entidades locales de Navarra a partir del trabajo que se ha realizado de forma independiente en varias entidades locales. Por tanto, se trata de una propuesta consensuada de protocolo que muestra unos objetivos y una estrategia de trabajo común entre distintas administraciones locales de Navarra. Y sin más, desde el Ayuntamiento de Berriozar queremos invitaros a todos y a todas a vivir unas fiestas basadas en el respeto y en la igualdad. Eskerrik asko. Sí, Bueno, en principio es una decisión de alcaldía, pero bueno, sí que es verdad que ya durante este año, bueno, pues, desde la Sociedad Los Cubas celebraron el 40 aniversario allá por el mes de junio. Entonces, bueno, pues la verdad es que hicieron una fiesta muy maja donde, bueno, se juntaron muchísima gente, nos juntamos muchísima gente y, bueno, yo creo que era una manera de reconocer y que estaba clarísimo que este año, pues, la inmensa mayoría de los boletos tenía la Sociedad Los Cubas, ¿no? 40 años son muchos años y desde el ayuntamiento vemos muy positivo que las sociedades sigan vivas, que dan vida a Berriozar, dan color a nuestro municipio y yo creo que es una manera de reconocerles, la labor que hacen. Y no solo los Cubas, sino, bueno, el resto de sociedades, ¿no? San Cristóbal, Zulo y La Varga, y otras cuantas que hay también, más pequeñas, pero bueno, la verdad es que sin ellas, pues no se entendería Berriozar y no se entendería, bueno, pues sobre todo las fiestas, ¿no? Creemos en la voluntad popular, creemos en la iniciativa popular y desde luego que eso no, desde las administraciones no se puede conseguir, ¿eh? Creo que el ambiente que les dan, pues a las calles no es, desde la administración seríamos incapaces, ¿no? de poder de hacerlo. Entonces yo creo que es un reconocimiento a los Cubas, pero en pos y bueno, yo creo que yo creo que el resto de grupos también lo tenían claro. Y no sé si alguien quiere comentar de los concejales. Pilar es socia, yo creo que desde hace muchos años, y bueno, ella también conoce también cómo funciona y sabe perfectamente lo que aportan a las fiestas de nuestro pueblo. Oraingoan ere Alfonso Ernestorekin gaude, Euskal Herria Bilduko Berriozarko udaleko zinegotzia eta kasu honetan kultur zinegotzia dena zer moduz? Ongi, ongi, hemen egun hauetan pues, nahiko buru belarri lanean jaiak prestatzeko, baina ongi. Ze egunetan hasten dira festak? Hasiko dira hurrengo astean, 29an, asteazkenarekin, eta igandera arte luzatuko dira. Bueno, eta kokatzeagatik, egitarau aldetik nola izango da, eta badakigu guztien adostasunaz, hartutako erabakiak hartutakoak izan direla gaur aurtengo, bueno, ba, festen, egitarauak, ez da? Bai, halaxe izan da aurten, ekainean burutu genuen osoko bilkuran onartu zen egitaraua eta aho batez onartu zen, hori, ba, denak zoriontzeko moduan gaude beraz. Eta bai, egia esan, Berriozarko egitaraua beti antolatzen da kultura batzordearen barruan, eta batzorde hortan, ba, talde politikoez gain, egoten dira herriko kolektibo eta talde ezberdinak, eta denen artean osatzen da egitarau hori beraz. Ba, bueno, azkenen finean emaitza natural bat izan da denen adostasuna, ba, jaso ahal izatea, ez? Batzuek eta besteen ekarpenak eta jaso izan dira barruan, eta horrengatik, ba, aurrera atera dago batez, bai. Eta Txupinazo aldetik aurten nork botako du? Bueno, aurten, Berriozarren badira bi, osea, lau peña, eta horietako batek, aurten betetzen ditu 40 urte, bere ospakizunak egin ziren, ekaina partean, eta bueno, uste izan dugu hemen gobernu taldean, ba, oso egokia ez dela aurten, ba, beraiei, ba, bueno, protagonismo hori ematea beraiei, ez? Eta orduan Los Cubas, peñak, berez jaietan peña bada, urte osoan lan egiten dute eta elkarte moduan aritzen dira, baina jaietan peña bada, eta bueno, beraiek botako dute eta hasiera emango diote beraiek, jaiei. Eta, bueno, aipatu duzu izango dela, bueno, oso anitza, ez, egitaraua, baina euskararen aldetik ere hainbat, bueno, ba, ez dakit, saio edo izango direla, zeintzuk izango dira? Bai, bueno, igual euskararen presentzia gehienetan, osea, gehienez bada, haurrentzako diren, gauzetan, hor bai zaintzen dugula dexente eta ekimenak dira nahiko parekideak zentzu horretan hizkuntza aldetik, eta haurrentzako gauzak badira beti euskeraz eta erderaz. Gero hortaz aparte, ba, bueno, musika emanaldiak badira, Vendetta taldearena, adibidez, euskaraz izango dena, antzerki talderen bat ere euskaraz izango da, eta bueno, eta aurten, euskararekin lotuta, nahiko nuke aipatu jai aurreko egitarauan badugula ekimen, potente bat, eta hain zuzen ere bada bertso saio bat, eta hortan egongo dira hurrengo asteazkenean, 22an, egongo dira Maialen Lujanbio, Aimar Karrika, Alaia Martin eta Saio Alkeiza. Beraz, badugu, bueno, puntako bertsolariekin bertso saio polit bat, beraz, animatzea ere etortzera. Musika aipatu didazu, kasu honetan Vendetta, baina, bueno, esan duzu, erdaraz esan duzun bezala, el hilo conductor, ez, musika izaten dela, eta aurten, ba, ze garrantzia eman diozue musikari? Esan duzu Vendetta, baina baita ere beste talde batzuk etorriko dira, ez da? Bai, esan dezakegu azken urtetako ezaugarri bat dela, ez, musika protagonista nagusia badela, ez? Bueno, hor aipatu dugu bi kontzertu potente horiek, ez, Vendettarena larunbatean eta ostiralean edukiko dugu ere Celtas Cortos herriko musika bandarekin, Doinua musika bandarekin batera, beraz oso bi ekimen potenteak dira, baina bueno, hortaz aparte badugu mariachia, badugu jota, badugu flamenkoa, badugu reggae, badugu ska, badugu rock, punk, esan nahi dut, musika era guztietakoak eta txoko ezberdinetan badira, egongo da, ez, jaietan aurten, ez? Beraz, horregatik musika beti bada protagonista handiena jaietan, ez? Horregatik esaten dugu beti ezaugarri hori badugula Berriozarren. Eta aurrekontuaren aldetik guzti hau, bueno, ba egiteko eta aurrera eramateko lehen aipatu bezala, 80.000 eurorekin egin duzu aurtengoa, ezta? Bai, 80.000 euro dira. Bueno, beti eskas geratzen zaigu, beti esaten dugu, modestia presupuestarioa murgiltzen garela eta halaxe da. Nahiko genuke diru gehiago, ez, inbertitzea jaietan, baina bueno, uste dugu Berriozarko egoera ekonomikoarekin oso konpentsatutako aurrekontua dugula, ez? Eskas beti, baina etorkizunean hobetzerik dugun. Eta berrikuntzen aldetik ere hainbat aipatu dituzu, esaterako? Bai, bueno, adibidez, aurtengo haurrentzako parkeak berritzen doaz, eta bueno, gaztelu puzgarrietaz aparte aurten egongo dira ekimen gehiago, ez? Jarduera ezberdin pilo bat egongo dira berrikuntza bezala, eta nik uste dugu aurten hori izango dela punturik handienetako bat, ez? Gero ere adibidez, sartu dugu lehenbiziko aldiz jaietan artisau feria, normalean Berriozarren egunean ospatzen zena, aurten eguraldia ez dela eta ezin izan zen burutu, eta erabaki genuen, bueno, proposamena jaso zen, eta erabaki genuen planteatzea jaietan, ez, artisauen feria burutzea. Lehenbiziko aldia izango da jaietan egiten duguna, eta bueno, proba moduan da, eta espero dezagun arrakasta edukitzea ere bai, izango da igandean. Musikarako ere espazio berria aipatu duzu? Bai, aurten ere bazen, bueno, batez ere nerabeen sektoretik etorrita proposamen bat, eta zen leku bat irekitzea ere dance eta musika komertzialagoa den horretarako jartzea, eta bueno, proba moduan ere aurten Doneztebe plazan, holako ikuskizun bat edukiko dugu, holako DJ ezagun batzuekin. Eta drogen inguruan ere berrikuntzaren bat izan al duzue? Bueno, aurten lehenbiziko aldiz, Ilargi pistako eremuan, txosnagunean hain zuzen, druida zonaldea jarriko da, eta bueno, azken finean bada informazioa eta baita ere azterketarako gune bat, eta hori prebentzio eta arriskua gutxitze aldera, burutzen ari den kanpainaren barruan, ez, egingo da. Eta, bueno. Eta festen aurreko aste hau, bueno, lehen aipatu duzu bertso saioarena, baina aipatu diguzu bi egun horietan, asteazken eta larunbat, zein izango den egitaraua? Bueno, asteazkenean hasten gara aipatutako bertso saioarekin, ostegunen ere Corleones, bertako talde baten kontzertua edukiko dugu, ostiralean ja badugu lehenbiziko saio bat, kale antzerkiarena, batez ere zirko formatuko ikuskizuna izango da. Larunbat osoan zehar egongo da, peñen eguneko egitarau osoa, beraiek antolatzen duten eguna bada. Gero astelehenean berriz badugu beste ikuskizun bat, kale antzerkiarena, eta ja, sartzen gara ja asteazkenean, eta hasten dira ja jaiak, beraz. Eta amaitzeko kultur batzordearen garrantzia aipatzea ere, ezta? Bai, guretzat, berebiziko garrantzia badu, ez, kultura batzordea, eta batez ere hortan bertan jasotzen dan, parte hartzea, ez, bai talde politikona noski, baina baita ere eta batez ere, peña, kolektibo eta entitate ezberdinek egiten duten lana eta ekarpena, ez. Orduan, gure aldetik, eskertzea eta baita ere zoriontzea egiten duten lanagatik. Zuri ere oraingoan eskertzea izan duzun tartetxo hau eta disfrutatu ezazu jaietaz. Mila esker, eta eskerrik asko zuei. Bueno, Xaki, hezkuntza eta euskera zinegotzia dugu, zer moduz? Bai, ongi, ongi. Hemen gaude ja poz-pozik, hor irrikitan ja festak iristear daudela. Primeran, eta baita ere berdintasun arloaz hitz egingo digu Xakik, eta galdetzea nahiko nuke sentsibilizazio kanpainaz, ezta, zeintzuk dira oinarri nagusiak festa hauetan? Bai, bueno, pues, urtero bezala, aurten jartzen da kanpaina festa aurretik, eta pixka bat nolabait helburuak, ba, bueno, izango lirateke emakumeen kontrako indarkeriaren eta eraso sexisten inguruan, herritarrak sentsibilizatzea, noski eraso sexisten prebentzioa, eta ba, hirugarrena, ba, emakumeen kontrako erasoen aurrean, pues, udalak dituen zerbitzuen berri ematea. Hori da, 112 telefonora eta udaltzaingoa deitzeko aukera dagoela. Nork bideratu du protokolo hau? Bai, Nafarroa mailan, toki entitateetako berdintasun teknikariak sortu zuten, eta nolabait da erantzun adostu bat izateko, pues, denon, eta koordinazioa, pues, Nafarroa mailan. Haiek egin zuten hainbat, helburuekin, bueno, pues, hasteko, pues, jaiguneetan, batez ere, eraso sexistak prebenitzeko, baldin badago eraso bat, pues, horren aurrean nola jokatu jakiteko, erasotako emakumeak, ahalik eta arreta hoberena jaso dezan, eta, bueno, pues, ze urratsak eman behar diren, pues, kasu horien aurrean, ez? Hori da pixka bat protokoloak zehazten duena. Hemen udalean zenbat urte daramazue gutxi gora behera, ba, berdintasun aldean edo berdintasun arloan lan egiten? Bai, bueno, egia esan, zehazki ez dakit, baina bai badakit, Berriozarko udala izan zen lehenetarikoa berdintasun teknikaria izan zuena. Orduan, pues, urteak ja daramatzagu, eta bueno, horrek ere badu bere fruituak. Eta, esan didazu hainbat urtez, eta urte guzti hauetan salaketarik izan al duzue edo arazoren bat izan al duzue? Ba, gu dakigula, ez Inoiz ez da ezer, bueno, seguraski zerbait gertatu da, baina ez dira inoiz halako salaketarik egon, ez dugu inongo arazorik izan, eta espero dugu, pues, aurten ere balantze hori izatea. Ba, orduan, zer nahiko zenuke esatea baita ere biztanleriari? Pues, egunero eta jaietan ere bai, pues, errespetuz eta berdintasunean, bizitzera gonbidatzen ditugula guztiak, bai etxean eta bai kanpoan. Ba, eskertzen dizugu asko Xaki zure tartetxo hau izatea guretzat eta disfrutatu jaietaz. Eskerrik asko zuei ere. Zer, azkenean zer esan zizuten eta etortzeko, eh? Bai, hobe, bai. Orduan banoa lantegira, gero arratsaldean egon bai. Bueno. Raul Maiza, Berriozarko alkatea dugu oraingoan. Zer moduz, Raul? Ongi, eta zuek? Ongi baita ere. Prentsaurrekoa ikusi dugu eta aipatzekoa bada ere, noiz hasten dira festak aurten? Bueno, pues datorren asteazkenean, 29an, arratsaldeko 6etan hasiko dira jaiak. Zer suposatzen du zuretzat, Raul, bueno, ze ardura du alkatea, Berriozarko alkatea izatea, eta kasu honetan ere, pues, festen antolaketaren ardura hori, ez? Bueno, urtean zehar, pues, kriston ardura daukagu, ez, hemen, udaletxea antolatzeko eta dena aurrera eramateko. Eta bueno, jaietan baita ere, esan nahi dut, egun guztiak egon behar gara, pues, herriaren gainean, ikusten, gauzak ongi doazela, eta bueno, eta ongi ere pasatzea, noski baietz. Aurtengo txupinazoa nork botako du? Bueno, pues, erabaki genuen, Los Cubas elkarteak, botatzea, eta bueno, aurten 40 urte muga direlako, ba, bueno, pues, horrexegatik erabaki dugu, haiek botatzea txupinazoa. Eta kultur batzordeari dagokionez, ze garrantzia du festetan? Bueno, pues dena, ez? Haiek azken finean da, bueno, horretan da, non, jaiak antolatzen diren tokia, ez? Eta, bueno, ez bakarrik, kultur, batzordea, bai, baizik eta ere, pues, herriko mugimendua, herriko, ba, jendea eta elkarteak, eta, bueno, ba, guztion artean prestatzen dugu jaiak. Eta zuen kasuan udalean zenbat denbora eskaintzen diozue antolaketan, festen antolaketari? Bo, pues, hasten gara, ba, aste santua eta gero hasten gara ja jaiekin, eta bueno, nahikoa, 2 hilabete luze, prestatzeko, ba, gure herriko jaiak, bai, bai. Eta jendea etortzen da, hurbiltzen da jaietara, geroz eta urteetan zehar geroz eta gehiago, edo nola ikusten duzu alkate bezala? Bai, azkeneko urte hauetan batez ere jende gazteak, hartu dutela Berriozar referentzia moduan, ez? Eta seguraski kontzertuarengatik, kontzertu, ez, haiendako, Aurten adibidez Vendetta etorriko dela, eta bueno, haiendako, pues, interesgarria da eta etortzen dira Berriozarrera. Eta erasoen aurrean baita ere, eraso sexisten aurrean, udalaren garrantzia, ez, ematen duen laguntza, eskaintzen duen laguntza, nola ikusten duzu zuk? Bai, pues, udaletxearen partetik, jarrera oso positiboa, ez, alde horrekin. Eta bueno, ari gara egiten urtero bezala kanpaina, pues, bueno, batez ere, prebenitzeko arazo horiek, eta bueno, pues, ezetz da ezetz, eta hola esaten du ere udalak. Eta zu alkate bezala lana, baina zure tartetxoa disfrutatzeko ere izango duzu, ezta, Raul? Bai, gutxi, baina bueno, bilatzen ditut tarte batzuk, ongi pasatzeko lagunekin, kuadrilekin, baina bueno, beti egon behar zara gauzen guztien gainean, eta bueno, joateko dena, pues, ongi, ez? Ez dizut galdetu, baina zein da festetako zure momenturik kuttunena edo gustukoena? Ba, bueno, ostegunean egiten dugu herriko eguna, eta bueno, pues, mayordomoren dantzaria eta horrela, pues, oso herrikoa da, eta bueno, hori da gehien gustatzen zaidana momentu hori. Ba, disfrutatu jaietaz, gozatu, eta espero dugu dena ongi ateratzea. Xaloa Telebistatik. Mila esker, benetan. Gaurkoan ikusi izan duzue Berriozargo festen prentsaurrekoan izan garela, espero dugu jai hauetaz gozatzea ongi izan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.